Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz eta gaur trentzak egiten ikasiko dugu. Hauek 6 punturekin eta hau 3 punturekin. Bueno, trentza hauek egiteko besteekin bezala bi lerro egin ditut puntu altuekin. Puntu altu arrunt eta puntu altu bikoitzekin egingo dugula, bakarrikan batzuetan erliberan hartuko ditugula, bai aurretik eta bai atzetik. Hori da. Bueno, hemendik abiatuz, lehenengo bi puntu altu egingo ditugu, ertza bezala, bi puntu altu arrunt, edo arrunta. Orain, trentza fina egingo dugu, hau da, 3 puntuekin egingo dugu trentza, orduan, aria hartuko dugu eta lehenengo puntua aurretik hartuko dugu. Eta hurrengo biak gurutzatu egingo ditugu. Lehenengoa salto pasa egingo dut eta bigarrenean puntua hartuko dut aurretik. Berriro ere. Aria hartu eta orain atzera joango naiz eta hemen sortu da lehenengo gurutzea. Primeran. Orain bi puntu egingo ditugu ertzean. Bat eta bi. Bi trentzak banatzeko. Eta orain gauza bera egingo dugu, baina 6 puntu hauekin. Hau da, lehenengo biak gurutzatu gabe, horrela egingo ditugu. Aurretik hartuta. Orain, bi puntu altu bikoitzekin egingo dugu gurutze hau, beraz, bi aldiz hartuko dut aria, lehen erdiko biak pasa egingo ditut, eta hurrengo bietan puntu altu bikoitza egingo dut. Berriro ere, bi aldiz, hartu, horrela. Orain, erdiko bi hauek egingo ditut, bi aldiz hartuz, eta lehenengoa hartuko dut aurretik. Bat eta bi, horrela. Eta orain, bi puntu egingo ditut ertzean. Eta listo, gure lehenengo lerroa. Lanari buelta emango diogu, beste bi puntu altu egingo ditugu ertzean. Eta orain, berriro ere, lehenengo bi puntuak ez ditugu landuko. Beraz, orain atzetik hartuko ditugu, beste norabidean ari garelako lanean. Eta lehenengo biak horrela, atzetik hartuka eta gurutzatu gabe. Orain, lau hauek ditugu, 1, 2, 3 eta 4, erdiko bi hauek pasa egingo ditugu eta bi aldiz, puntu altu bikoitza eginez, hauek egingo ditugu. Denak atzetik hartuta. 1 eta 2. Primeran, orain, hau da guzti honetatik prozesu zailena, bale? 1 eta 2 hartuko dugu, atzeruntz jungo gera, kakorratza zulo honetatik pasako dugu, eta lehenengo puntua ona ekarriko dugu, ari hartu, eta hemen puntu altu bikoitza egingo dugu. Berriro, 1 eta 2, berriro ere zulo beretik pasako dugu kakorratza, eta beste puntua hartuko dugu. Eta hemen puntu altu bikoitza egingo dugu. Eta hortxe,
Orain, 2 puntu altu, arruntak, banaketa egiteko. Eta orain, gauza bera, baina banaka. Eta puntu altu puntu altuekin, eta ez puntu altu bikoitzekin. Lehenengoa gurutzatu gabe, eta hurrengo biak gurutzatuko ditugu, beraz, ari hartuko dut, ezkerrean dagoena landuko dut atzetik, berriro ere ari hartu, eta orain, hau da zaiena, bai, orain atzetik, zul honetatik pasako dut kakorratza, eta hemen dagoen puntua, horrela. Hemen dagoen puntua aurrera eramango dut, eta hortxe ari hartu eta puntu altua egingo dut. Eta beti bezala 2 puntu altu ertzean. Bat eta bi. Horrela, katetxo bat, buelta, eta errepikatuko dugu lehenengo lerroa. Bat eta bi, 2 puntu altu arrunta. Orain, lehenengo biak, lehenengoa, hau da, hiruen trentza, hiruko hitza. Lehenengoan puntu altua aurretik hartuta, eta orain, hurrengo biak gurutzatu egingo ditugu. Ezkerrean dagoena hartuko dut, eta orain, aurretik erdian dagoen trentza hartuko dut. Eta ja, gurutzatu ditut. Eta begira nola formatzen den gure trentzatxoa. Bat eta 2 puntu banatzeko 2 trentzak. Eta orain berdina. Lehenengo biak gurutzatu gabe, eta aurretik hartuta, bat. Eta 2. Eta orain hurrengo 2 zutabeak edo laukotea gurutzatu. Bat. Eta 2, erdikoak salto, ezkerrekoetan, puntu altu bikoitza. Bat, berriro ere, puntu altu bikoitza, hurrengoan. Eta orain, bat eta 2, eta aurretik hemen dauden. 2 puntu altuak hartuko ditugu. Hau da lehenengoa, bat, eta bigarrena, hementxe. Horrela. Listo. Eta orain, 2 puntu altu ertzean. Bat, eta 2. Oso. Eta orain berriro ere errepikatuko dugu bigarrena, bigarren lerroa. Bat eta 2 puntu altu arrunt ertzean. Orain, atzetik hartuko ditugu puntuak, eskubian dauden biak ez ditugu landuko. Bat, eta 2. Horrelaxe. Eta orain, lau hauek gurutzatuko ditugu. 2 aldiz hartuko dut aria, eta hemen ertzean dauden biak landuko ditut. Puntu altu bikoitzak. Dira. Oso ondo. Eta orain gogoratu. Bat eta 2, atzera noa, zul honetatik, lehenengo puntua ekarriko dut, aria hartu, eta hemen puntu altu bikoitza egingo dut. Berriro ere, bat eta 2, berriro sartuko naiz hemendik, eta, eta hemen ekarriko dut beste puntua, eta puntu bikoitza egin. Eta gurutzatu ditugu. 2 puntu arrunt, erdian, arrunta,
Eta orain, gauza bera egingo dugu, baina trentza txikian. Lehenengoa, puntu altua atzetik hartuta, baina gurutzatu gabe, eta hurrengo biak gurutzatuko ditugu, beraz, ezkerrekoa landuko dugu atzetik hartuta, eta orain, ari hartu, atzetik zulo honetatik pasako naiz, puntua ekarri, ari hartu, eta listo. Eta horrela, bi lerro hauek errepikatuko ditugu, behin eta berriro, eta begira gure trentzatxoak. Hau txikiagoa eta hau handiagoa.